Kaixo artistak, kaixo irakasleok, hezitzaileok eta hezkuntzan zaudeten beste partaideok. Bideo honen bidez, 2024-2025 ikasturtaren antolaketa haur eta lehen hezkuntzako ikastetxeetan azaltzen hasi nahi dizuet. Ea interesgarri dutzen zaizuen eta behintzat gaur bideo honetan sarrera jarriko dizuet eta esaten badiazue interesatuta zaudetela, jarraituko dut egiten. Beraz, dokumentua hor behan esteka batean utziko dizuet, orduan eskeskatu. Baina beno, ja hementxe truko bat dago. Aurkibidea bakarrik ikusita, gauza batzuk ikusten dira eta ia ideia bat hartu dezakezue, ea zer inguruan hitz egingo duen, da ze proposamen berri eta ze gauza berri egongo diren. Alde batetik, gaur komentatuko dugunan, nun labur bilduta dagoen, gero ja, lan hildo batzuk agertuko dira, zuzendaritza taldea, gure bea, ze gertatuko den kurrikuluma eta ebaluazioarekin, zer berri edo zeri jarriko dioten begia, horren barruan holako elementu batzuk beste bideo batean komentatuko ditugunak zuok interesatzekotan. Euskararekin sartutako proiektu interesgarri batzuk, adibidez, Berbalapiko, ni hor sartuko nahi, gure eskola hor sartuta egongo da, eta komentatu ala izango dizuet, ni hor sartuta egongo nahi zenez, aurrera, adibide bat jarrita. Ze gehiago, eskola inklusiboaren inguruan zelako protokoloak edo ekintzak egingo diren, eskidetzarekin, bizikidetzarekin eta gero ze formazio egingo diren, bai. Gero nola ez, ikastetxe antolaketa eta plangintzei begira, ze hortxe gauza batzuk, hezkuntza proiektuari begira, hizkuntza proiektuari begira, eta nola ez, urteko planei begira bai, memoria eta elementu hori guztiak. Gero ikasleekin, nola antolatu, premia bereziak dituzten umeekin zelan egin, behitu, hezkuntza laguntzako berariazko premiak dituzten ikasleekin. Bai, eta horren barruan, gure HPB betikoa, eta beste batzuk, agian batzuntzako adimen gaitasun handiak ere interesgarriak izan dira, eta zoz ere egin behar izan duzu, Gero ze gehiago, aparteko neurriak ere egitean kontu batzuk, atxe-atxen arreta goiztiarra, agian horren inguruan beste bideo bat egin dezaket, ordutegiak eta egutegiak nola ez, gure ebaluazio diagnostiko famatua, eta gero, laugarren puntuan, irakasleak eta hezkuntzako pertsonala, nola entolatu irakasleen artean, nola doazen jardunaldiak eta ze proiektu dauden, nola mugitu eta zuzendaritza karguak eta besteak, ez dakitor batzuk sartuta gongo zareten, mendizu ez ere saldo aldizuet, eta horrekin batera, bosgarrenean, beste aro batzuk ikastetxean funtzionamenduari begira, eta osasun protokolo batzuk eta gauza batzuk, eta listo, nik gainetik irakurrita daukat, azkenean hau guzti hau, gusten duzuenez, 102 orrialde ditu, oraindik nik aste batzuk ditut eskola hasi baino lehen, hau ere irailaren hasieran komentatzen da, baina zuentzako interesgarria izango dela uste dudanez, aurrera no. Orduan, sarreran ze komentatzen du, hori, lehenengo plan estrategiari begira murgilduko garela, helburu batekin, batez ere, hezkuntza kalitatea hobetzeko, zen eta kurrikulumarekin jarraituko baitugu hor, kurrikulum berria ezartzen, hor agertutako elementuak berriztatzen eta, ze kurrikulum berri batekin gabiltzanako, orduan gogoratu kurrikuluma ikustean zer agertzen den, gure kurrikuluma, Beraz, horrekin batera, mango diozuma berriro, zueko beto ikustearren, hortxe, kurrikulumean zer gehiago,
nola ez, ze formazioa izango dugun hori egiteko eta nola eskoletan, bai, formazio zehatz bat izango dugu, kurrikulumari ekiteko, elementu berriak martxan jartzeko, baina espero dugu, eta hemen ere gure bea figura berrikuntza arduraduna sartzen da, espero dugu guk ubideak ikastaroan botatako proposamenak EJGV, Eusko Jaurlaritzak, hezkuntza martxan jartzea, ezta? Izatea praktikoagoa eta egiten dugunak nolabait esateko zertarako balio izatea, ezta? Hemen ere bea figurari garrantzi handia ematen dio, esaten du zein garrantzitsuak izan diren guretzako eta horrekin jarraituko dugula, ezta? Eta hori batez ere, hori bai, hildo nagusiak edo 5 puntutan laburbilduta nahi baldin baduzue, hor komentatzen du, ezta? Lidergo pedagogikoa eta hezkuntza aldaketa, ebaluazio hezitzailea, euskara eta lineztasun gehigarria, digitalizazio arduratsua, eta gero eskola inklusiboa, bizikidetza eta ongizatea. Horrekin, hemen agertutako helburuetan agertzen da, baina beno ez naiz asko sartuko, nire ustez hau etengabe komentatzen dugulako, ezta? Ziurrazki zuok hori ikusita ezagune bildu zaizue. Beraz, onarte, laburpen batez ere sarrean ze komentatzen duten, ze izango dugun dokumentuan zehar, ikusten badut interesatuta zaudetela, jarraituko du puntuz puntua azaltzen. Beno, ondo izan eta ondo segi, nola ez, aurrera.